Poligrafoa! Zure izena Ainhoa Tirapu da? Egia. Eta poligrafoak dio? Que dice la verdad. Gizonezkoak geroz eta gehiago laguntzen dute familia zainketan eta etxeko lanetan. Lagundu? Denon lana da hori? Familia arrazoiengatik lanpostua uzten duen gizonezko bakoitzeko 10 dira emakumezkoak. Gezurra asko ere gehiago da. Egia dela, osea, gezurra dela, baina egia dela, bueno, asmatu duela. Hurrengo galdera. Egia ala gezurra. Lehen mailako futbol taldei dagokienez, emakumezkoen eta gizonezkoen soldatak berdinak dira eta oihartzun mediatiko berdina dute komunikabideetan. Gezurra da, ez daukagu oihartzun berdina. Ez gara inbestateatzen komunikabideetan eta horregatik ez dugu hainbeste sortzen eta horregatik ez dugu hainbeste jasotzen. Gezurra. Eta poligrafoak dio? Gezurra dela, klaro baiet! Oso ondo, Ainhoa. Ki fuerte, badakizu zer, Berdina irabasteko 105 urte pasatu beharko lirateke. Ba ez dut ikusiko. Ez da nik ere.